Eta proiektorako nik aukeratutakoa da zenbakikuntza. Hain zuzen ere, zenbaki deskonposaketa. Horretarako, hemen daude erabiliko ditudan objektuak edo materiala. Lehenengo eta behin, zenbakiko zuzena, tapoiak, egindako zenbakiak, bolatxoak, velcro eta kutxa bat. Hasieran oso ariketa errezak egin behar ditugu, batez ere manipulatzeko eta ondo pasatzeko. Orduan aukera daukagu, esateko mesedez hartu 3 bolatxo. 1, 2 eta 3. Eta kutxara bota. Hemen geratu direla 2 eta hemen geratu da beste bat. Sartu ditugun beste daude. Hori da, aukera bat, galdetzeko, ez da? Haie konturatzeko, naiz eta hasieran 3 sartu, naiz eta mugitu eta batzuk alde batean geratu edo beste aldean, azken finean kopurua ez da aldatzen. Beste motatako ariketa izan daiteke, gehiago edo gutxiago, ez da? Batu, 1, 2, 3, 4. Orduan, botatzen dira 4 bola horiek. Kutxa mugitu. Ea zer gertatu da? Hemen geratu da 1 eta beste aldean geratu dira 3. Orduan galdetuko diegu. Eta non daude gehiago? Aldez aurretik, zenbakiko zuzena, ordena, oso ondo jakin behar dut, eta aldez aurretik zenbakiak ezagutu behar dutuzte oso ondo, eta zein den handiagoa, zein den txikiagoa, zein dagoen aurrean, zein dagoen atzean, horrelako ariketak aldez aurretik egindagon behar dira. Bolekin jolastu ondoren egingo dugun izango da zenbakiak sartu. Aurri batzuei kostatzen zaio oraindik, ez da grafia ezagutzea. Horretarako hasiko gara zenbaki txikiekin. 4 horia. Ea zer gertatzen den. Hartzen ditugu 1, 2, 3, 4, bota! Orduan, 4 lortzeko aukera bat atera zaigu. 0, 4. Aukera daukagu orain esateko. Ea mugitu. Hasi mugitzen aldatzeko. Ene beitu aldatu da. Nahi baldin badugu, paperan idazten dugu egindakoa. 0, 4. 0, 4, 4, 0. Eta orain zer gertatu da? 3, 1. 1, 2, 3, edo 3, 1. Trukatze propietatea ikusten dugu berriro. Aukera gehiago daude. Nahi baldin badugu, zailagoa egin dezakegu. Horretarako daukagu prestatuta beste kartoi zatitxo bat. Ea bilatu eta jarri bere tokian. Sei, hemen dago 6. Ipini behar du bere tokian eta jolasa hasten da. Horretarako hasten gara mugitzen dugu nahi dugun beste. Eta gelditzean berriro hasiko gara galdezka. Zenbat bolatxo geratu dira 6 zenbakian lortzeko 2 eta 1 eta 3 edo 3, 6, 1, 6, 2. Berriro trukatze propietatea lantzen gaude aurrekin. Azkena izango zen aurrei umei esateko egin dutena irudikatzea. Batzuk badaude prest oraindik ariketa zailagoak egiteko.
honelako adibidez. Mesedez hartu 7 zenbakia. Beitu, 7 zenbaki. Eta beste bola sartu. Kutsa, baina aukera daukagu esateko mugitu kutsa begi itzita izan da, edo mugitu kutsa, eta jartzen dugu paper bat zati baten gainean. Horrela. Alde luzean, zenbat geratu dira? Zenbat bola geratu dira? 3. 1, 2 eta 3. Eta goiko aldean, zenbat bolatxo geratu dira? 1. Bolatxo bat besterik ez. Venga, 1. Hau bai dela zaila. 7 baldin baditugu, eta hemen baldin badago 1, eta hemen baldin badaude 3, zenbat egongo dira hemen izkutaturik? Hau da, hemen baldin badago 1, baina beste aldean daude 3 gehiago, 1, 2, 3 gehiago, eta zer lortu 3 gehiago, baina zenbat lortu behar dugu? Esan dugu 7 egon behar direla, ez da? Hau, esan dugu 7. Zenbat daude izkutaturik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 falta dira. Konprobatuko dugu. Zenbat bola? 3. Horixe. Eta hemen ipintzen dugu. Hau oraindik kostatzen zaie, baina dena dela batzuei horrelako erronka gustatzen zaie. Eta beti eman behar diegu bebaiaiei aukera. Eta honekin ikuste dut momentuz amaitu dudala.